kaso eta gaur nik sinisten dizut liburu aurkeztu dugu hemen Iruñean San Ferminetako bortxaketa kolektibotik abiatuz bortxaketaren kultura hausnartzen duen eta dezifratzen duen liburua. Egilea Samara Abelte, kasetaria eta genero ikuspegitik gaia sakon eta modu luzean jorratu duen kasetaria. Liburuak aukera ematen du kasu zehatz batetik askozaz modu sakonagoan eta zabalagoan bortxaketaren kultura ditzen den hori hausnartzeko. Samara? Bai, ba, bueno, liburua da, ez da kronika liburu arrunt bat, pixkatara gojateko asmoa edo dauka, eta pixkat helburua da ikusaraztea nola bueno, bortxaketa batek indarkeria sexistaren hainbat aurpegi ibiltzen dituen, ez? Horre nolabait gizon zehaz batzuk, emakume zehaz baten kontra erabiltzen duten indarkeria fisikoa zarago, ez? Nola dagoen ba indarkeria diskursibo oso bat hori justifikatzen duna eta abiatzen dena salaketatik aurrera islatzen dena baita ere epaitegietan, ez? Bueno, epaiketan kasu honetan oso nabarmen izan zen eta gero sententzia horretan eta nola aldi berean dagoen horri aurre egiteko ba diskurso feminista sozial bat kasu honetan oso indartsua izan zena, ez? Orduan egiten dena da nolabait radiografia bat futxan erakusten duna kasu hau salbuespena izatetik oso urruti benetan kasuanek egintzuna izan zela ba, gizartean bertan indarrean dauden eta hainbat modutara agertzen diren indarkeria desberdinak agerian utzi, ez? Eta ordan da, nola baitorren zatiak hartu eta banaka aztertu eta horren inguruko irakurketa bat eskaini benetan erabilgarria izango zaiguna ba, tresna feminista gisa, ez? Horrelako gertakari bat aurrean daukagunean posizio pertinente bat hartzeko eta ez galtzeko morro bat sustatzen duten xetasunetan, baizik eta bueno, ba irakurketa sendo bat egiteko. Liburuak hausnarketa eta kronika nahazten ditu, oso modu errasean irakurtzen da, erraskerian erori gabe, eta gizarte orokorrari zuzenduta dago, morbotik haratago gaian interesa duen irakurle orori.